Gari da ospitxan ingurua da, hori ez da sartu eta ospitxala da apur bat, ez da askua eta gako trafiko asko eta hon, ez da hori zeatik ez da sartu edo... Ez doa lehenengo eragina, ez dago arrazoi ospitala ez arrazoi honetatik edo ezkerrekik gehiago da, argi dago zurko handia, argi dago gainera bizitari pitala jasotzen dituela, eta hori arte, ospitxalea inguruan, aparbitea oso zaila da, ja, berez? Hori, hau eskero bat, bai, ospitxala horre mugan, ez? Ez esatea leku bat. Hau ikusten da, lehenengo urratxean kokatuko da, eta lehenengo urratx bezala, garbi dago, hori eskel maitxeak, ospital aldera, guzti horrek ere, berrantoraketa edo izango dula, eta epela urtean baina urratx bada, nundik hasi, hemen, orain, guzti honetan, aztertzen bada, gero ospitalekoa ez da inxinplea, gero hori negoziatu beharko da, zerbitzuak ematen duen entitatearekin, eta adostu beharko da. Ez da hain soila ere udaletxearen eskumenekoa, baina bai inguruan. Eta hori da, garbi izan ezkero, egin dezakezu dut bat, aztertu egingo da, eta aztertuko da. Kontua da. Inbertsioak ere badu pisua eta seguk zen horari hartzen da. Osa, pagaren hartzen da. Hamaz esaten gabitzen planteamenduak ja batema jasote da behin, Baina importantea da registratzea zuen hitzetan, zuen kale